Serio, zu? Pospolinek? Bai, pospolinei buruz ere hitz egin zen, bai. Guapísimas y radiantes. Oye, guapísimas y radiantes esaten zuten. Ez dakit nola geratu zitzaizkien dantzak neskei. Ez zuen inon jartzen. Nafarroako erdialdeko emakumeen adierazpen artistikoa errepublika garaian. Hau, zure argazkia da. Gehien begiratu diodana. Galdera gehien egin dizkiodana. Zeinen ondo pintatzen zenuen. Kulturak eder nahi zaituzte. Zuek nola bortzatzen zintuzteten, Amona? Eta zure oihuak zeri buruz hitz egingo du. Nien naiz aterako nauenaren zain egoten! Eta inbeste albistetan izendatzen zaizu, Amona. Kritikariek oso ondo hitz egiten dute zure lanari buruz. Euskadira euskaldunak hiltzera. Hemendik aurrera, zure buruan egongo den testu bakarra, el manual de la buena esposa izango da. Zuen artea, etxean, giltzapetua. Horregatik usten duzu balkoia irekita? Irten dadin. Hau ez, kendu mesedez. Egin apesek esaten dutena, baina inoiz ez, haiek egindakoa. Hori bihurtu zen zure bizioiua. No debería contado, y sin embargo... Te quiero más que a mis ojos. Ni zure bigia ibili naiz, ni nor naizen deskubritzeko. Baina ez du galdera gehiagorik, Amona. Bizitza osoa pasa dut zu imaginatzen eta zuen induzun pentsatu ere egin. Edo bai, egin zenuen noizbait.